Ongi etorria eta eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik eta hemen egoteagatik gurekin soinu eta doinu saioan. Ez dakitan ezagutzen ez zaituztenentzat edo noiz eta nola hasi zinen igual musikaren munduan? Noiz hasi nintzen, egia esan uste dut txiki-txikitatik hasi nintzela musika munduan edo, ez dakit, beti esan dut nire aita musikaria dela ere, eta ordutik hasi nintzen pixkat musikaz gozatzen eta orduan, ez dakit, amabi ez, igual, 14-16 urterekin hasi nintzen gitarra jotzen, eta horrekin hasi nintzen abestiak sortzen, kontzertuak ematen, eta hala izan zen. Eta zerkera mantzizun adibidez zure lehenengo letra horiek idaztera? Ez dakit, uste dut izan zela gitarra ikasteko grino horrek edo, horrek bultzatzen ninduela abestiak sortzera, ze batean hasi nintzen nahi gabe, besterik gabe gitarra bizpahiru akorde egin eta horrekin hasi nintzen lehenengo kantak egiten. Ez, igual, ez dakit, hasiera hori ere etzenun igual serio hartu, ez dakit zen momentutan erabaki zenuen, egiten nahitzen nahi, igual serio hartu behar dut eta zerbait sortu behar dut. Uste dut, pandemia garaia izan zela, momentu hortan erabaki nuen nire lehenengo kanta grabatu behar nuela, estudio batean, modu profesionalean edo grabatu behar nuela. Eta orduan izan zen, pixkat profesionalizatzeko prozesu hori aurrera eraman behar nuela erabaki nuen momentua. Pandemian izan zen. Zenbat gauz aldatu zituen pandemiak, ez? Pila bat. Niretzat izan zen gogorra, pandemia. Igual akaso ere etxean egote horrek ere emantzizun buruari bueltaka emate horretan, igual ere denbora gehiago zenuen sortzeko, ez dakit zure kasuan sortzeko denbora emantzizun, edo dago jendeari erabakezuela ez dut gogorikan sortzeko ere. Ez dakit zuri horrek eramantzizun antzinera eta egin zenuen sormen prozesu hori bertan? Izan zen pixkat kuriosoa, ze justo momentu hortan ninegon Gasteizen ikasten, magisteritza ikasten, eta izan zen erabateko aldaketa. Berriz etxera bueltatu, eta hasieran izan zela, zuk aipatu duzun hori, nuela ezertarako gogorik. Etxean bilduta, dena den, hemen abantaila nahiko izan ditugu, herri txiki batean geundelako, eta noiz baitu gogoratzen dut, ateatzen ginela kalera, eta abantaila asko izan ditugu alde horretatik. Baina, uste dut izan zela, pandemia ondoren, hasi nintzela orduan pixka bat gehiago, sormen prozesu horri hasiera ematen. Eta lehenengo kanta idatzen nuena izan zen, justo pandemian egin ezin nuena horri abesti bat idazten. Hitz egingo dugu, ekitalakoz lanetan zabilela orain sortze prozesuan, orain berri atera duzulakoz kanta bat ere. Baina atzera begiratu nahi dut eta bidean aurrera epeari buruz hitz egin nahiko nuke. Ez dakit, zergatik aukeratu zenuen ere izen hori? Besterik gabe musika mundu uste dut badelako pixkat hori, bide bat. Noiz hasi ez dakizula eta are gutxiago noiz bukatuko den. Orduan, bidean goazen inean, sortze ditugu abestiak, aurkitze ditugu bestelako soinu batzuk, bestelako, ez dakit, influentzia edo bestelako artistak, eta orduan, ratu guztian bidean. Eta nik aurrera egin nahi dut, horregatik bidean aurrera. Ez dakit, epe hau ere sortzeko, lehenago zenituen kanta horiek bildu zenituen eta epe bat sortu zenuen, edo kanta propioak sortu zenituen epearentzat? Sortu nituen bereziki hortarako. 4 kanta izan ziren, eta poliki-poliki urtean zehar gertatutako edo bizitako esperientzien arabera, idatzitako 4 kanta izan ziren, eta argi eta garbi ikusi nuen hasieratik 4 horiek izango zirela epea bilduko zituzten. Estudio batean inoiz sartu etzen neska horrek ez dakit nola izan zenuen prozesu hori, diska grabatzeko prozesu lan hori? Nora eraman zenuen? Egia da oso pozik honintzela, ze zortea handia izan dut eta beti esango dut, elkartu nintzelako bi produktore niretzat marabillosoak direnak, badira Leire Aranguren eta Iñaki Jarena, eta haiekin
hasieratik oso gustora eta oso babestuta sentitu nintzen, eta alde horretatik oso pozik. Egia da estudio bat, pixkat hotza iruditu zitzaidala hasiera batean, ni ohituta nengoelako nire etxean gurasoekin, lagunekin edo kontzertuetan abestera, eta bestelako ez dakit esperientzia bada. Eta orduan hasieran bai pixkat hotza eta pixkat deskuadratuta edo sentitu nuen ere burua, baina gero, ez dakit, gustora hartzen diozu pixkat gustu horri ere. Gustu hartzen zaio grabatze prozesu horri? Bai. Nik orain dela urte batzuk esaten ditun askoz ere politagoak edo zirela momentuko esperientziak edo momentuko kontzertuak, eta mantentzen dut, baina ez dakit, gaur egun uste dut izugarri maite dudala ere estudiora joan eta grabatzeko prozesu hori. Lehenago erran duzu aitaren musikaria duzula. Bai. Ez dakit prozesu horretan ere zurekin egon den? Ez egia esan etxean abestiak kotzen ditu denean edo bertan egon da beti, baina estudiora oraindik ez dut eraman eta eraman nahi dut. Polita izango zen berarekin zerbait grabatzea, ez? Bai, aukera izan nuen aurten orain dela gutxi berarekin kontzertu batean bi abestia besteko, eta egia esan niretzat izan zen oso esperientzia polita, eta berarentzat ere. Orduan ea noizbait lortzen dudan estudiora eramatea. Entzuleak ze aurkituko du bidean aurrera epean? Bueno, 4 abesti dira, eta bastakit, nik uste bertan nahasten direla pixkat txikitatik bizi izan ditu, edo txikitatik maitatu izan ditudan abesti edo musiken bastakit, nahasmen bat edo, eta, bueno, ikusten da bi euskaraz diala eta bi gazteleraz, nire inguruan bai euskaraz eta bai gazteleraz bizitzen ditudalako nire harremanak eta, orduan, bueno, osotasunean bada ni naizena. Ez dakit badagoen epe horretan kantaren batek edo baduela sane berezi bat zuretzat? Edo epe horretatik bat aukeratzeko eskatzen baldin badizut? Jakingo zenuke bat aukeratzen? Nik uste beti berdin erabakiko nuela, edo aukeratuko nuke da. Baina egia esan ez dakit, igual gustoko dudalako berezko soinua edo hasieran badu gitarrarekin egiten dudan puteo bat, eta izugarri maite dut, nera nahiak ere maite du pila bat, eta igual horregatik, baina egia esan ez dakit, gustatzen zaizkit lauak. Eta letran murgiltzen baldin bagara, badago baten bat berezikin maite duzuna edo... Bueno, guztia soberan aipatzen dut niretzat, eta bueno, agian beste pertsona batzuentzat ere, goera edo zaila irudikatu dezakeen zerbait, eta orduan nik uste letra aldetik hori badela agian bereziena edo. Lehenago hitz egin dugu kamera horrean esatzean, errandiazu ez, orain bertze prozesu batean zaudela, lan berri bat atera duzu, kanta berri bat atera duzu orain, ez dakit aurkituko duen lan honetan entzuleak? Egia esan, bada bidean aurrera epearekin oso ezberdina. Soinuari dagokionez oso ezberdina da, gauza askorekin esperimentatu egin dugu, ze nerekin lan egiten du beti Leirek, eta hori, biek egin dugu nahasmen izugarria, bada musika estilo ezberdina edo, ala eta guztiz ere nire xarma edo nire anima ere bertan ikus daiteke argita garbi, baino bai, bada zerbait ezberdina. Uste duzu bikarren lan honetan han helduago batik entzuteko aukera dugula? Bai, eta batez ere nabaritu dut, lehen aipatu dizudana estudioari dagokionez. Orain nire lehenengo kantak entzuten baldin baditut, sentitzen dut askoz ere hotzagoak, grabatzerako orduan ere ahotsa. Eta oraingoan nabaritzen dut erraxago edo ez dakit, bai, intimitatea handiagoarekin abesten dudala, eta orduan nabaritzen da.
aldaketa bat egon dela. Letrei dagokionez ere uste duzu heldutasun puntu bat hartu duzula? Bai, nik esango nuke baietz. Bai. Eta horrek ez dakit beldurra sortzen du, ez dakit momentu horretan ez, erratzen duzula, ostras, aurrekoari erreparatuz, oraingoa helduagoa da, ni ere horrela sentitzen naiz, ez dakit ere aurreko lanak erretxazatzen diren edo... Bueno, dena den nik badut epe horretatik kanpo gelditu zen kanta bat, 2022an atera nuena ni neu eta bi izar, eta horretan ere, esaten den bezala nire bihotza guztiz ireki nuen eta zabaldu nuen, eta orduan ez ditut bazterrean utzi nahi edo, baina bai, bazuk esan duzuna, nabaritzen dudala heldutasun puntu bat, idazterako orduan ere, eta uste dut aldatu nauenak edo izan dela, lehen beti konposatzen nuen nire gitarra hartuta eta gitarrarekin. Eta orain, pixkat aldatu egin dut eta sartu dut ere pixkat pianoarekin batera abestiak sortzea, eta horrek ahalbidetu du bestelako abestiak eta bestelako doinuak bilatzea eta sortzea. Eta letrarekin gertatzen da gauza bera, nire pianoak beste leku batera bidaltzen dit. Ez dakit, herri txiki batetik etortzeak ere horrelako mundu handi batean sartzea, ez dakit beldurra denitza, baina... Bai, egia esan ez duk egik pentsatzen hortan. Nei beti, hori nirekin lan egiten duten Leirek eta Iñakik beti esaten didate ez, pentsatu behar dela, prozesu honek baduela izan dezakeela helmuga polit bat, baina nik ez dut sekulan hortan pentsatu. Nik musika egiten dut, musika gustoko dudalako, eta ez dakit, ez daukat helmuga berezirik, besterik gabe abesti politak egitea, ni haiekin gustora sentitzea, eta gehiago, jendeari gustatzen baldin bazaio, ni pozik, baina ez dakit, ez daukat nire buruan, desio bat edo helmuga bat, orduan, nik uste horrek gehiago laguntzen diala prozesuaz gozatzera eta disfrutatzea. Igual zure helburua ere ez da sold out horietan da bidea ez? Barrenetik sortzen den zerbait, kanpora ateratzeko modu bat, eta gutxi gehiago ez. Zuk disfrutatzeko zerbait egiten duzu. Hori da, eta argi eta garbi izan behar dut, lortuko banu, niretzat izango litzateke, ez dakit izugarria. Baina, jazta, bada prozesu bat, bidean nabil, eta orduan, disfrutatu behar. Grabatze prozesu guzti honek, nik uste dut beti baduela bukaera bat eta kontzertuak direla. Uste dut, ez, sortzen duzuen guzti hori eta grabatzen duzuen guzti hori nik uste zuek nahi duzuena kontzertuetan jendeari eskentzea ez? Bai, eta nik disfrutatzen dut pila bat. Aurreko urtean adibidez, egia da izan zela, alde batetik, EP berri bat ateren nun eta 4 abesti berriak eta ematen zuen nire lehenengo lan profesionalagoa edo bazela, baina aldi berean ere kontzertu pila bat izan dituen eta horrekin izan dituen arazo pila bat adibidez ahotsarekin. Nintzen medikoetan eta ostras horrek adibidez pixkat beldurra eman zidan. Eta egia da beti esan dudala eta nik disfrutatzen dut pila bat kontzertuetaz. Baina, klaro, kontzertu bat bukatu eta sentitzen badin badut ezin dudala eta hitz egin, horrek ere sortzen zidan kriston presioa eta horregatik uste dut erabaki nuela pixkat gelditzea, aurten udan erabaki nuen kontzertu gutxi ematea eta batez ere zentratu nintzen diska berri hau grabatzean. Eta uste dut izan dela oso erabaki honaz, ez dut berriz bukle hortan sartu nahi eztarriarekin gaizki eta... Bai ez, imaginatzut ere momentu hori etzela erosoa izan zuretzat, ez? Ez, oso gaizki pasa nuen benetan, eta izan zen hori kontzertu pila bat izan,
pozik aldi berean, ze, ostras, kontzertu garrantzitsuak izan dituen ere, baina bai, ez dakit, sentitzen nuen, enuela erabat disfrutatzen. Kontzertu garrantzitsuen horietan, ez dakit Gorka Urbizurekin zentralekoa dagoen edo ez? Bai, gogoratu dut, primeran jaso nuela, ez dakitzen nahiera, ez du importa baino, jaso nuen mezua, hori, Gorka Urbizuren aurrekaria edo izateko mezua, gogoratzen dut aitarekin negola sofan, altxatu nintzen sofatik eta esan nion aita, jaso dut mezu bat, ez dakit broma bat den edo ez den, bai niretzat izan zen, izugarra. Zero hitzapen duzu, ez lehenagoko mezuaz, baizik eta momentu horretaz? Gorka oso jatorra izan zen nirekin, oso gutxi nintzen berarekin, baina oso jatorra, nik lehenagotik ezagutzen nuen badelako lekunberrikoa, eta nire aita ere lekunberrikoa da, eta beti mirestu zuen dut pila bat, baina soro izapen ona daukat, nire kontzertuarekin ere gustora sentitu nintzen, eta ezin dut ezer txarrik esan. Oraindik urduritzen zaren errango zenuke, holtza batera igotzeko momentu horretan? Normalean enaiz urduritzen, egia esan, baina, gertatutakoa eta gero, urdurik hartzen naizela, hotxagatik batez ere, baina normalean, eskerrak naizela urduritzen edo gehiegi urduritzen. Badago zerbait ikasi duzuna kontzertuetaz? Ez erran kableak jartzea. Hori ere ikasi dut, hori lehen aipatu dizut kamaratik kanpo, baina hori behin ahaztu zitzaidan gitarra entxufatzea. Orduan, gauza horiek ikasten goaz, eta hasieran gehiegi hitz egiten nuen, abesti bat eta beste baten artean. Batzuetan jendeak esaten du hori naturaltasunez egiten dudala, baina, pixkat, Nik hori gustoko dut, ez zara artista bakarra, eta nik gustoko dut, Olaien Ziartek ere nik uste pila bat hitz egiten dela bere kontzertu, eta niri gustatzen zait, eta gainera uste dut, honitzetan zuen izaera erakusten duzuela momentu horretan. Arrazoi duzu, eta nik beste kontzertutan ere ikusten dudanean, esaten dut, ostras, eskertzen da batzutan, naturaltasuna, eta baina, gehienetan ez, baina askotan aipatu behar ez dudana ere esaten dut, behin gogoratzen dut aspaldi, baina gogoratzen dut abesti bat jo nuela zehilarekin beharretzen tokien jarrita, eta abestia bukatu eta esan nuen, jakin ez da zuen zehila etzegoela ongi. Orduan, olako gauzak, ez ditut esan behar, batzutan ateatzen zaizkit, eta hori ere ikasiz joan naiz, eta batzutan, min gaina oskatzen dut eta ez dut esan. Kontzerturen bat bakarrarekin geratzeko eskatzen badizut, eman dituzunerekin? Berezia izan zelako adibidez, Gorka Urbizurekin zentralen eman nuena, edo Bianan mugakun ere abestu nuenen ere, ostenatuki handia izan zen, niretzaten lehenengoa uste dut izan zela, horrekin baiaratu nintzen, baina aurten adibidez Lekunberrin, nire aitaren herrian aukera izan nuen kontzertu emateko, eta bertan adibidez esan dut lehen, baina aitarekin bi abesti kantatzeko aukera izan nuen, eta niretzat oso berezia da. Holako kontzertu txikia agian, baina goxotasunez, eta orduan horrekin egian. Ez dakit momenturen batean egin zaizun zaila kontzertu bat aurrera eramatea, neuterran ikuslez hitz egiten ari naiz. Ez dakit, haunitzek erratu dute ez, horren ezagunak edo ez diren abeslariak edo erratu dute ez, haunitzetan joan behar izan naizela nonbaitera jotzera eta jende gutxi egon eta nik igual nire ikuskizuna eman behar izan dut. Eta gertatu izan zait, eta igual jende gutxi egon baino gehiago, bada jendea egon, baino agian hizketan egon, edo igual musikari berari kasu ez, baino ez dakit, igual gehiegi
begiratu gabe edo ez dakit nola esan. Hori gertatu izan zait eta bai batzuetan pixkat deseroso da ere, baina bueno, ulertu behar da ere, segun eta ze ordutan edo zein lekutan edo zein tokitan zauden, bai jendeak ez dakit modu batean edo bestean hartuko zaituen. Hanek ze ordutan nahiago du kontzertu eman? Ba, orain arte eman ditudan kontzertuei begira, arratsaldean edo baldin badira kontzertuak nik nahiago dut, baina batez ere ba hori akustikoak izan direlako orain arte. Proiektu berri honekin nire asmoa da zuzeneko hori pixkat moldatzea eta ez izatea hain akustikoa. Ordu, bueno, ikusiko da, ez dakit. Baina orain errango dugu arratsaldeko giro horrekin geratzen. Orain arratsaldean, bai, eta bai, jendea etortzen denean, kontzertua ikustera. Bai, azken horrek ere aldatzen du, ez, jendearen perspektiba, ez, kontzertuaz. Bai. Azkenean, ez dakit, jaialdi handi batean ulertzen dut, igual publikoa ez dagoela hain zentratuta edo hain fokalizatuta edo ez dakit nola esan, baina igual ez diola arreta handiegirik ematen edo bertan eszenatokian dagoenari, baizik eta giroari. Orduan, nik hori orain, momentu honetan, egin ditudan kontzertuekin, ez dut nahiago, baino euskalo. Letretara egingo dut salto, ez dakit zebe arduanek abesti bat idazteko. Ba ez dakit, esperientziak bizi nik uste. Normalean hori gertatutako zerbaiti buruz hitz egiten dut, abestietan, edo ez dakit, bizi agian ez, baina bai beste norbaitek kontatutako zerbaiti buruz, horri buruz hitz egingo dut, edo gaizki iruditzen zaidanari buruz, edo gaur egungo egoerari buruz, edo zein dela eta. Baina batez ere esperientziak, nik uste. Zerk inspiratzen zaitu? Edo ez dakit badagon zerbait inspiratzen zaituna, edo badagon egunaren orduren batean gehiago jartzen zaren idazten, edo zaren horietakoa zure buruarekin WhatsApp bat duzuna eta bertan idazten joaten zaren? Abestiak sortzerako orduan egiten dut kaos izugarria, ez dakit batzutan idatzi paperean, mobilean hartu, momentuan ateratzen zaidana grabatzen dut mobilarekin, baina gero eta ikustatzen eta 11.000 buelta ematen dizkiot, ez dakit egia zen ere sortze prozesu hori aldatuz joan da, lehen aipatu dizudana ere pianoarekin hasi naizenean aldatu da, orduan ez dakit nondik etortzen zaidan inspirazioa, eta egunaren arabera, orduaren arabera, ez daukat, ez dakit, ordu berezirik edo, ez. Letra edo melodia lehenengo? Lehen egiten dituen biak batera, baina orain egiten dut melodia lehenengo. Baina melodia ez ahotsarena baizik eta musikarena. Pianoarekin egiten dut gero atzean geldituko den hori, edo izango litzateke naztakit akordeak edo, eta gero sartzen diot letraren melodia eta gero letra, azkenik letra. Eta zein da zuretzat zailena? Letra edo melodia hori konposatzea? Argi eta garbi letra. Eta eta guztiz ere, hasten naizenean ateratzen dut, baina bai, musika edo doinua ateratzen zait errazago. Eta zen momentutan erabakitzen duzu kantu hau egina dagoela eta ez diozkiola buelta gehiago emango? Ez dakit, askotan joaten naiz estudiora ere, agian oraindik zalantzak ditu dela eta grabatzen dut eta gero aldatzen dira gauzak. Baina etxean, normalean, abestia bukatzen dudanean, behin bukatzen dudanean, hori grabatzen dut eta hori geratzen da. Gero, eman dizkio eta 11.000 buelta, baina bukatuta beti estudio eta gero leirek bere magia egiten duenean. Nork entzuten du lehenengo abesti hori?
bueno, nire gurasoek, etxea bizi delako nirekin oraindik eta beti naholako hortan. Baina bestela Leirek estudioko nire produktoreak. Hemendik eskerrak Leireri. Bai, Leire eskerrik asko. Ez azkenean bere izena pilaetan atera delakoz. Leirek zer ematen dizu? Leirek beti izugarrizko sorpresak ematen dizkit, ze nik modu batean grabatzen dut edo nire kanta estudioan, eta berak moldatzen du izugarri. Hasieran atze ditut kriston sorpresak, baina gero egia da, berak badakiela ere niri zer gustatzen zaidan, eta orduan sorpresa bada justo nik buruan dudalako nire abestiak modu batez, eta berak sortzen du beste doinu edo beste soinu batzuekin, eta orduan aldaketa horrek harritzen nau. Baina aldi berean ere lasaitasun izugarria ematen dit Leirek, badakielako esan dizuen bezala zer gustatzen zaidan, eta argi eta garbi daukat zerbait gustoko ez baldin badut esateko arazorik ez dudala, eta gainera berak onartuko du, eta beti moldatuko du dena nire gustoko zerbaitetara. Orduan orokorrean beti lasaitasuna. Zure kanta gehienak euskaraz direla errango nuke. Ez dakit zer suposatzen dizu euskara sortzeak? Nahi gabe egiten dut. Askotan oletu izan didate, eta egia esan, bidean aurrean adibidez, hori 2 kanta gazteleraz atera nituen, eta horiek izan ziren, nire inguruan ere, daudelako nire gurasoekin adibidez, gazteleraz egite dut, ze haiek ulertzen dute euskaraz, baina ez dakite hitz egiten. Baina euskaraz idaztea eta abestea, uste dut, baduela bestelako doinu bat, eta ez dakit, gustatzen zait, musikak nola sonatzen duen euskaraz. Ez dakit nola azaldu, baina bai, gehiago gustatzen zait. Uste duzu zure emozioak transmititzeko ere errexago duzula euskaraz? Ez dakit errazago, baina bai gertatzen zaidala, gazteleraz noiz bait, saiatu naiz denean olako abesti, ez dakit, emozionalagoa den edo abesti bat sortzean, ez zaidala gustatzen. Ze nien naiz olakoa, sentitzen dut, nire hitzak ez doa zela bat ni naizen horrekin. Aldiz euskaraz, iruditzen zait, naturalagoa edo nirekin lotura handiagoa dutela. Ez dakit zergatik. Ez dakit, erranduzu ez, badituzula kanta batzuk gaztelaniaz. Ez dakit prozesu momentu horretan hasieratik gazteleraz izaten hasi ziren kantak, ez dakit kantu horierin momenturen batean errantzen nuen ez. Kanta hauek euskaratu behar ditut. Egia esan ez, ze nire abestien letrekin, izenekin, pixkat, kuestion de suerte, hori sortu nuen amarengatik, hartu nuen, saiatu nintzen hartzen, La Oreja de Van Goghen kutsua, zen nire amak izugarri maite du hori, eta orduan nire amarentzat edo nire amarengatik idatzitako kanta bat zenez, argita garbi nuen gazteleraz, izan bartzela. Askotan amak euskarazko abestietan esaten dit, baino, mesedezan, esaidazu zer esan nahi duzun abesti honetan ez dut ulertzen. Orduan, hori argi eta garbi nuen gazteleraz izango zela. Eta bestearekin uste dut ere gauza bera gertatu zitzaidala. Besterik gabe sortu nuen gazteleraz, eta enion buelta gehiagirik eman. Uste duzu euskaraz kantatzeak mugak jartzea dela? Ez eta bai. Niri gustatzen zait euskaraz abestea, eta uste dut, argi eta garbi euskaraz ez du mundu guztiak ulertuko. Baina aldi berean, uste dut Euskal Herria eta gure inguruan euskaraz abesteak horrek ere ateak irekitzen dizkizula, eta orduan, alde horretatik, nik lehen aipatu dizua bezala, ez dudan ez gehiagi pentsatzen, noraino helduko diren nire kantak, nik egiten dut euskaraz. Euskaraz gustoko ditu dalako
nire abestiak, eta alaxe. Nola ikusten duzu gaur egungo euskal musika estena? Oso, ez zait ateratzen hitza. Anitza? Anitza. Ez zait ateratzen. Bai, oso anitza, eta gustatzen zait anitza izatea, baduzu aukera estilo ezberdinetako kantak entzuteko. Eta alberean gustatzen zait geroz eta emakume gehiago ikusten ari ditu dela, eta horrek ere azken finean bultzatzen nau ni ere abesti berriak sortzera. Bai Euskal Herrian, baina Nafarroan? Ikusten duzu emakumeak ere badaudela Nafarroan? Nafarroan ikusten ditut talde pila bat. Hori bai. Emakumeak, egia da, igual Nafarroan, ez dakit, Olaia Intziarte Nafarroa da. Bai, baina bota gehiago. Bai, egia da, niretzat erreferenteak direnak... Niko aditut, eta egin ditudalak ez elkarrezketak, baina batzutan zaila da. Bai. Nire elkarrezketak bilatzeko ere saio honetarako jarri nintzen, eta ara nuen, ostras. Bai, egia da. Nondik, uste gustatzen zait, emakumeri ere aukera ematea, uste dut, Nafarroako musikan panoraman urte honitzetan gizonak egon direla bertan eta emakumeak igual gutxiago ikusi direla, baina ikusten dut, justo ezea maisek aiorak atera zuenean bere abestia, panorama hori ikusi eta Nafar emakumeak ez daude. Egia da, ze gainera, emakumeak badaude, baina eta euskaldunak direnak edo euskal musika egite dutenak ez dira hainbeste. Egia da, arrazoi duzu. Hortarako nagoni. Hortarako zaudete. Hoi da. Ez dakit, musikari bezala eta hau ere ja pertsonalkiagoa ere den galdera bat da, ez dakit, ez lehenago erranduzu ez, euskal musika panorama anitza dela, baina uste duzu gero eta gehiago kutsatzen ari gaituela kanpoko kulturak, sold out haueri buruz ez, ez dakit, lehenago etzegoen hau gure panoraman, eta orain derrepente ematen du ez bazara horietako bat etzarela inor. Bai, modu batean nire buruan ere ikusten dut, azkenean aukera badugu beste leku batzuetako musikak edo artistak entzuteko, azken finean normala da ere guretzat edo beste oinarri batzuk edo beste referente batzuk ere hartzea. Baina dena den nik uste ez dagoela gaizki esperimentatzea eta beste herrialdetako musikak edo oinarritzat hartzea. Beti ere, euskaraz mintzatzen baldin bagara edo euskaraz jarraitzen baldin badugu, aldi berean ere gure kultura sustatzen ari gara, ez? Eta gure hizkuntza. Orduan, esperimentatu beharra eta ez dakit. Beste kantak eta ere inspirazioa izan daitezke. Gaur egungo panoramaz hitz egiten ari garela, uste dut musikak gero eta gehiago behar duela irudia. Uste dut gaur egun haitz lotuak daudela. Ez dakit, zuk nola ikusten duzun bideoklip sare sozial eta horiek beharrezkoa dira musikari batentzako irudi hori gaur egun? Askotan, haserretu ez, baino askotan bai, behin baino gehiagotan entzun izan dut, gaur egun zure musika jendeak entzuteko, sortu behar duzula, ez dakitzen bat bideoklip, TikToken egin behar dituzula ez dakitzen bat bideo, argazki, sare sozialetan egon bartzalea oso aktibo eta ni, benetan, oso txarra naiz gauza horietan, eta kostatzen zait izugarri mantentzea, ez? Eta orduan, askotan, egia esan pena ematen dut. Ze nik uste musika ez dela zerbait ikusi beharra. Modu batean, kontzertuetan ikusten da eta emozioak ere askotan ikusten dira.
baina hain derrigorrezkoa izatea hori edo irudi bat izatea, ez? Jo ni naizena naiz eta ez dut aldatu nahi hori, irudi bat edo irudi finko bat eta jendeak maitatzen duena izateko. Orduan, badauzkat nire kontraesanak horrekin eta kostatzen ari zait, baina, bada dagoena. Bai, gizarteak horretara eramaten gaitu ez. Zuk ere guztia sobera bideoklipan pilotarien irudiak jarri zenitun, ez? Hor ere hor paus hori eman duzu, ez? Eta ikusten kantu bati irudia jarri zenion. Bai, eta beti bada zerbait hori, gizarteak nolabait inposatzen edo zaituen edo dizun zerbait, baino adibidez bideoklip hori egin nuen benetan nahi nuelako. Abesti horretan hitz egiten nuen justo bizi izan nuen esperientzia batengatik. Nik ikusi nuen pilotari batik bizitako esperientzia bat eta orduan horri buruz idatzi nuen kanta. Horregatik erabaki nuen, polita izango litzatekeela bideo bat egitea, baino egia da, ostras, igual beste ez dakit, edo orain dela urte pila bat kanta hori atera eta igual ez zela beharrezkoa bideo bat ateratzea. Orain aldiz, badago hor bideoa. Irudi propio bat behar duela abeslari batek edo artista batek uste duzu? Gustatuko litzaidake ez, baina nik uste baietz. Eta esan dakoa, beti nago horrekin kontra esanetan. Eta bada gauza minimoetan edo oinarrizkoetan, adibidez, kontzertu batera, edo gaur, adibidez, ni normalean ibiltzen naiz txandal batekin, hilearekin, ez dakit, etxean egongo baniz bezala, baina holako gauzetan, beti baduztu irudi bat emateko, ez? Beharra. Hori da. Eta orduan konturatzen zara, ostras, nahi gabe, baina jarraitze duzula, hortan. Bai. Pena bat egit, egia esan pena bat egit, baina alata guztiz ere uste dut beti artistak naiz eta irudi hori jarraitzen duen ez duela bere izaera edo guztiz galdu behar, eta uste dut hala izaten dela gehienetan. Nire kasuan gustatuko litzaidake hola izatea eta... Ez bai, gainera uste dut irudi propioa beharrean uste dut musikari batek soinu propio bat izan beharko zuela, eta ez, haunitzetan ez, astentzara zerbait entzuten darraten duzu, sonatzen dit, zein da, eski ematen du hau, baina eski igual da hau, ez? Eta izaten baldin bat zenuke soinu propio bat, jakingo zenuke erranten da hau. Claro, baina hori ere oso zaila da, azkenean, ostras, musika badena, eta 11.000 melodia ezberdin daude, oraindik sortzeko daudenak ere, baina, normala da, hainbeste musika entzun da eta, ez dakit, relazionatzeko bi melodia edo relazionatzeko bi artista. Nik uste hori ere normala dela. Oraindik sortzeko badago? Bai, fijo ongo dela, bai. Bilatu beharko da. Hori da, harintzun bisatzen, honitzago sortua ez, batzutan ematen du, ez dakizu ere nondik jo ez, sortzeko ja, ez dakit. Bai, eta gaur egun gainera, ez dakit, uste dut, pixkat, ohitura hartu dugula, lehengo musika, berriz ekartzera. Bai, gaur egunera ekartzea, eta ez dut esan nahi hori gaizki dagoeniz, askotan gustatzen zaite, eta ostras, badago, nire aitak esaten du, nire amak askotan esaten du, eske, lehengo musika bat zen, oraingoa, baina, karo ama, hori guraso guztiek garatutela uste dut. Eta bai, badaude abestipia bat, ostras, oso onak direnak, eta oso onak izango direnak, beti. Baina, oraindik badaude pila bat hori da, musika bada, matematikak bezala, zenbakiak ez direla inoiz amaitzen, musikan gauza bera. Ez dakit, baduzun fisikoan zerbait? CD-a? Ez. Ez du? Nahiko zenuke? Nahiko nuke, bai. Bai, baina ez dakit gaur egungo gizartean bizikaren mundu honetan, ez dakit
zerbait beharrezkoa ikusten duzun, edo egingo zenuken zuk izateko zuretzat, errateko, bueno, egin dut, hemen dago, zerbait fisikoa dut, ukitzen ari naiz, ez azkenean musikariek zuen musika ezin duzu ukitu, eta igual modu bakarra ez, eskutan CD bat izatea da, ez? Ez dakit? Niri gustatuko litzaidake niregatik, ze beti jo txikitatik kotxean, etxean, radiokasetean, edo nik uste txikitatik entzun izan ditu dela CD-a. Eta niri gustatzen zaizkit, eta kotxean adibidez, irrati entzuten dut, baina ostras, baditut ere CD-ak, eta entzuten ditut horiek, eta gustatzen zait orduan, nirea, hori fisikoan izatea, bai, niri ilusioa egin gotzean horrek. Eta ez da gaur egun, esan nahi dut, gaur egun musika gehien bat, bada, plataforma digitaletan entzuten delako, eta modu digitalean, edo era digitalean. Bueno, nik uste, nire kasuan adibidez oso zaila izango litzateke diska baten salmenta ona egitea, nire kasuan. Baina, bai, gustatuko litzateke batez ere, nire batik. Nik eukitzeko eta nire lagunek badakit gustora hartuko zutela ere nire diska. Gurasoek ere. Gurasoek ere. Orduan, bai, gustatuko litzateke, bai. Bai. Mezu bat musikan hasi nahi duen gazte bat entzat. Bai, ama, pues dakit. Nik uste, hoberena dela beti disfrutatzea. Nik lagun pila bat ezagutzen ditut eta alde horretatik nik uste sortea izan dudala, ze ezagutu izan ditut musikariak, benetan musikariak diren lagun pila bat. Eta ostras, nire kasuan, nik erabaki nuen gustoko nuelako eta musikarekin zerbait egin nahi nuelako. Baina nik bultzatu izan ditut lagunak hortara. Eta uste dut garrantzitsuena badela hori. Buruan eukitzea musika badela disfrutatzeko zerbait, eta noski lan egin behar dela, eta pazientzia eduki behar dela, eta gogoak jarri behar direla, baina frustrazio puntu bat ere izan dezake. Orduan nik uste hartu behar dela lasai, nire amak esaten duen bezala oinak lurrean eduki behar ditugu, eta orduan hori baldin bada, aurrera, eta probatu, takit, kontzertu bat eman, edo abestiak lagunei erakutsi, eta beti ondokoek nik uste opari handien emango dizuta, beti. Eskerrik asko bani elkarrezketan engatik. Zuri. Te denek behintzat, baina
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.